Gutxien ez honegaz, baina gauzak koxin aldoaz, gauzak amarra alkondarak binit, ez da bardin, baina ondo. Eta orain idazten ikasten ari da Juan Carlos, belarra mozteko makinarekin 4 atzamar galdu ostean, orain 7 hilabete hankako behatz bat jarri zioten eskuan pintza efektua izateko. Hankea praktikat ez da ikertzen, eta eskua bai, irabazi da basko, hori esukitik da horrekitea da, gora berandi da, nik nago bakarrik markatzen eta natarako, eta lehen beti asko egiteko beti laguntzinoa behar. Lehenengoz egin zuten ebakuntza hori Osakidetzan eta medikuek gertutik jarraitzen dute bere kasua. Laster beste ebakuntza bat egingo diote, eskuan dituen koskorra kendu eta artikulazioak prestatzen joateko. Izan ere asmoa da beste behatz bat ere eskuan jartzea. Le daría a él ya no la destreza de 2 dedos, sino fuerza para poder coger. Igual que coges una botella, poder cogerla con fuerza. 3. ebakuntza horren aurrean animatuta dago Juan Carlos. Obatuteko da, oboto imiteko da, ordu nahi aurrera. Medikuentzat eskerrona baino ez du, badaki galdutako dena ez duela berreskuratuko, baina asko bai.